Ni mintzalagunen hasi nintzen, duela 7 o 8 urte izango ja, o ez dakit, kanpaina bat ikusi nuen herrin da horretik eman izena, zerbait euskeran alde zerbait nahi nulako eta aukera politia iruditu zitzaitelako norbait berria ezautzeko, ez? Eta gaur egun esan dezaket lagunak gehala, ez? Ez da oso erresa dela geldituta zerbait hartu eta hastean egin deunan berri ematea elkarri. Ni oso gaztetatik hasi nintzen euskara ikasten eta ia bizitza osoan ikasten. Astean ordu bete bat ez dala asko, baina zerbait egingo de euskararekin, bestela galtzen da pilo bat. Jo oso katalana, baina hemen etorri nintzen eta, klaro, lotxa ematen zidan ez ulertzea jendea eta taldeakin beti erderaz nirengatik eta, bukaeran, esan nuen, ikasi behar dut euskeraz eta hemen nago. Haupala hostia! Aurten, mintzalagunean egin deu gauz pilo bat. Txakolindegia, mendiko irtera... Andoaingo mintzalaguna. Etorri, hemen lekua daukazu.